txapeldunen sortea gaur, araian zeren azken kilometroan erroketa izan da eta zorionez zuretzat liberatu duzu eta bosgarrena egin duzu hemen lasterketan. Zorionak, Ander Otegi, nola ikusi duzu lasterketa osa? Egia esan lasterketa azkarra izan da, nahiko kontrolauta joan da eta ekipok lan oso nahi hori kontrolatzeko. Eta gero bukaeran gure baza esprina jolastu dugu eta bosgarren egitea lortu eta behintzen lideratua mantendu. Proba bat falta da bukatzeko torneoa, Euskal Herria txapelketa, eta izango da, badirudi izango dela igoeran Urkiolan, eskerrik asko. Eta, puntu mordo polita daukazu, baina ez duzu fidatuko, ezta? Ez, azkeneko karrera falta da eta azkeneko karreran dena ematea joango da. Sorte hona eta eskerrik asko. Eskerrik asko.